Kaixo Joseba, Inazio Egaña nau, Egaña gozotegikue, azpeitirek atxaudek, eta gaur pantxineta egingo diau, erakutsiko izuet. Egaña gozotegiko historien bile bederatziren da bitiken dator. Clemente Egaña, nire birraitxonak, txukaldaria zen, da gerra ostean, gozotegi bat iriki zuen, egiten zuen lan hotela itxi egin zelako. Garai hartako gozotegiak diferenteak ziren gaur egunekoak. Kandelak egiten zituzten, kanariak saltzen zituzten, eta horrela. Gero jarraitu zuten nire aitona eta bere anaiak, eta gero nire aita, eta gaur jarraitzen dugu. Oso gaztetxoek hasiarren, akekin, hasiera baten, garbiketan, da gure akeek esatezun, behetik hasi bertzala ikasten, ofizioa eta hala hasi ginen. Eta gero jo naiz, kanpoan, Frantzian, da ikastaruak egiten. Pisket sakrifizioa eskatzen duen arren, oso lan politia. Egaña gozotegian produktu mota asko dauzkagu, danak guk egiten ditugu, bolleritiken, izozkilek, txokolatiek, bonboi egiten ditugu, tartak, pastelak, inazioek, gure etxeko ikurre da. Eta gaur San Sebastian egune denez, dagun nahi izen dugu, pantxineta San Sebastian eguneko obesperako postre gisa izetie, guazen pantxineta egitea. Pantxineta egiteko berdeu. Hojaldrea edo mile horria, krema pastelera eta almendra krema egin dut. Hau egiten da, 200 gramo azukrea, 200 gramo gurina, 200 gramo almendra xigortua, 2 arrautza eta ron pixka bat. Eta 200 gramo irin. Hori nahazten da eta mazau egiten da. Gaur ingo dugu frantxipan errezeta originala. Nahaztuko dugu almendra krema eta krema pastelera nahaztuko dugu. Tarrona pixkat. Jatorria du Italiako jauntxo batzuek, narruzko guanteak perfumatzen zituztela almendra loreekin. Gero frantziarrek bereganatu zuten errezeta eta 1000 elaborazioetan erabiltzen dute. Gero, 19. hasieran, Donostia etortzen zen aristokrazia frantzesa, sukaldeariekin etortzen zenez, haieke bere egin zuten errezeta, eta etxea zan Donostian hasi zena frantxineta egiten. Gaur egun zabaldu da Gipuzkoar lurralde guztira. Orain, frantxinetan montatuko dugu. Hojaldre geruza bat, eta arrautza emango diogu, bigarrengo geruzakin elkartzeko. Egin dugun krema pantxipan hau beteko dugu. Hemen tamborradi ere egin iten da azpeitean. Festa ondile izaten da. Soziadetako tamborzaleak eta postre bezala, San Sebastian bezperako postre bezala jarri dugu. 19. helduen tamborrada. Eta urtarrilan 20. umeen aurren tamborrada. Eta oso giro herriko oso politxe izita. Krema jarri dio eta almendra utzea pixket botatzen jonik, hola ondar tipoa bilatzeko, eta bigarren kapa jarriko jo. San Sebastian egunin gehiago saltzen da. Horraxe lotuko dugu, eta kutxilukin ingoizko marratxo hauek bati bat elkar lotura ondo zelatzeko, oin arrautzagin berriro pintatuko dugu, eta almendra alie jarriko jo. Eta horrein hau labeako prest dago, guazen labea. Damen daukagu, gaur egin dugun pantxineta, o pantxipana, baina mota desberdinetako egiten ditugu. Individuala, borobilak, luzean moztute jateko, eta nahi duzutean probatu, etorri gure gozotegira, azpeitira, Egaña gozotegira, eta probatu nahi duzuena. Eskerrik asko.